Gure ikastolan, ikaslea da protagonista, ikaslea da ardatz, eta guk horretarako lan egiten dugu. Horregatik, gelan, edozein ahulezi antzematen dugunean, ikaslearengandik oso gertu egoten gera eta bere oztopoak gainditzen laguntzen diogu. DBH-en gainera, baditugu bi arlo instrumentalak direnak, non bigarren irakasle bat sartzen den gelara laguntza zuzenago bat emateko. Matematika arloa eta euskara arloan. Horrela, ikasleak bere oztopoa gaindituko ditu laguntza pertsonalizatuko batekin. Horretaz gain, ordu lektiboez kanpo ikasleek behar izan dutenean gure laguntza izan dute, eta arratsaldetan beraiekin elkartu izan gara beraien oztopoa gainditzen laguntzeko. Gure laguntza eta gertutasun hori beste eremu batzuetara ere zabaltzen dugu, adibidez teknologia berrien eremura. Ikasleek beraien ordenagailuarekin etxean arazoak dituztenean, inongo arazori gabe, gure ikastolara etorri daitezke arratsaldean bertan lan egitera. Eta nola ez, konfinamendu garaian ere arazoak izango balituzte, beraien portatila etxera eramango dute, beraien lana aurrera eramateko. Ikusten duzuen bezala, Aztegi ikastolan ikaslei eskaintzen diegun laguntza erabatekoa da. Ikastolan aspalditik ari gara teknologia berrien erabileraren aldeko apustua egiten. Baina egia da, COVID-19 ekarri digun egoera berri hau dela eta behar desberdinak sortu direla. Horien artean, pinganilloak erosi ditugu, ekipo berriak eta tableta grafikoak. Hauekin, etxean gelditu behar duten ikasleek saioak online eta zuzenean jarraitu ahal izatea bermatu nahi dugu eta gurekin komunikazio zuzena izatea. Honetaz aparte, orain dela ikasturte batzuk, ikastolan liburu digitalak erabiltzen hasi ginen. Eta itxialdian eta baita orain ere, honek abantaila suposatu du guretzat. Gainera, Googleek eskaintzen dituen baliabide desberdinak erabiltzen ari gara eta dagoeneko Google Classroomen sortu ditugu arlo bakoitzeko ikasgela virtualak. DBH-en eta batxilergoan talde kooperatiboetan lan egin ohi dugu baita ere. Eta hau ez genuen galdu nahi. Ikasleak momentu honetan fisikoki ezin ditugu elkartu eta taldekatu, baina hortarako aplikazio desberdinak erabiltzen ari gara. Horien artean Googleek daukan Txata, Drive, Padlet, Kahoot, Geniali eta beste hainbat aplikazio. Egoera berri honetan, martxan genituen zenbait proiektu egokitu behar izan ditugu. Horien artean, atzerriko eskolekin antolatzen genuen elkartrukea, aurten ezin denez gauzatu, Pen Friend proiektua edo postalaguna deitzen dena antolatu dugu. Bertan, gure ikasleek, atzerriko eskola bateko ikasleekin, harremana mantentzen dute, posta elektronikoz, posta arruntez, bideo edo bideodei bitartez. Eta gure helburua honekin, gure ikasleek atzerriko hizkuntzaren erabilgarritasuna eta kulturartekotasunaren balioa bizitzeko aukera izatea da. Gainera, aurten lehenengo aldiz ikastolan In Europe Schools proiektuan parte hartuko dugu, eta hontan gure DBH-ko ikasleek aldaketa klimatikoaren inguruko dokumentalak grabatuko dituzte eta Herbeheretako ikastetxe bateko ikasleekin partekatuko dituzte behaien iritziak alderatuz. Eta hontan ere teknologia berriak garrantzi handikoak izango dira. Ikusi dizuenez, esandako guztiarekin agerian geratzen da Aztegi ikastolan konpetentzia digitalaren alde lan egiten dugula. Aztegi ikastola errealitatean kokatzen den ikastola bada, gizarteratu nahi duen ikastola bat, eta gizartearekiko loturak ezartzen dituena. Hori dela eta, kanpoko hainbat erreferente ekarri izan ditu gure geletara, eta hainbat arlotan bereziki gizartearekin lotura zuzena duten arlo horietan erabiltzen dien eta aztertzen dien gaiak lantzen ditu. Derrigorrezkoa dugu gai horiek gure ikasleekin aztertu, landu eta gizartean ematen ari diren arazoei aurre egiteko moduak ere aztertzea. Ez da hori Aztegiren helburu bakarra, gizartearekin lotura hori familia bitartez egiten da, eta gure loturak familiarekin ikasleek ikasleen artean sartzen dituztenak
irakasleek ikasleekin eta irakasleek familiarekin lortzen dituzten harremanak, horiek osatzen dute benetako komunitatea. Eta edozein ikastolaren eta aztegiren benetako helburua hori da, hezkuntza komunitate bat osatzea. Hainbat arloetatik aberastuko dan eta osatuko dan komunitatea. Errealitatea horren azkar aldatzen den hontan oso garrantzitsua da irakasleok ere etengabe formatzen jarraitzea, eta horregatik momentu hontan, adibidez, ikasleen ebaluazio integrala edo hezitzailean trebatzen ari gea. Horren helburua da ikasleak behaien osotasunean ebaluatu ahal izatea, garrantzi berezia emanez behaien konpetentziei eta haien garapenari. Horrez gain, beste zenbait formakuntza ere jasotzen ditugu, adibidez gazteen artean euskara sustatzearen ingurukoak edo ahozkotasuna indartzearen ingurukoak. Ikasleek behaiek ere jasotzen dituzte kanpotik datozen formakuntzak, bereziki behaien testuinguru hortan hain garrantzitsu diren gaiei buruzkok. Esaterako aspalditik lantzen dituzte bai sexualitatea, bai harremanak, tratu onak, edo lantzen dituzte baita alkohola edo drogak bezalako gaiak. Azken urteotan gainera, zabaldu dugu eskaintza hori eta sare sozialen inguruko tailerrak ere jasotzen dituzte hainbat mailatan, eta bukatzeko sasietatik ere etortzen die hondakinei buruzko kontzientziazioa lantzea. Lehen hezkuntzan zehar oinarri sendoak finkatu dituzte ikasleek. Bai ikas prozesuaren autonomian eta baita ikastolako lanetan ere. Hala ere, DBH eta batxilergoan ardurak gehitu eta erabakiak hartzerakoan orientazio egokia ezinbestekoa bihurtzen da. 1000 aukeraz beteriko mundua zabaltzen zaie ikaslei. Ikastetxe desberdinen eta unibertsitate desberdinen eskaintza gelaratzen saiatzen gea, animatzen ditugu ate irikietara eta jardunaldi praktikoetan parte hartzen, gelan beraien intereseko gaiak sakontzen saiatzen gara, eta unibertsitateetako ordezkariak gurera ekartzen saiatzen gara baita ere. Azken finean, aukeratze prozesu horretan lasaitasunez eta zentzuz aukera egiten laguntzen diegu. Zabaltzen den mundu horretan, hizkuntzak eta komunikazioak izugarrizko garrantzia hartuko dute, eta behar duten tresna bilakatuko da. Horregatik, euskara ibilbide osoan zehar ardatz bihurtzen da. Herritar euskaldunak behar ditugu, euskara maite duten ikasleak ditugu gure artean. Eta irmo jarraituko dugu lanean, haur hezkuntzatik batxilergoraino euskararen maila hobetuz. Euskara bai, baina baita beste hizkuntzak ere. Ingelesa, 4 urtekin hasi eta indarra hartzen duan hizkuntza da. DBH eta batxilergoan hainbat gai ingelesez ematen direlarik. Gaztelania, ibilbide akademikoan tresna bat izan nahi du eta helburu horrekin lantzen dugu. Eta frantsesak hizkuntzen taldea osatzeko aukera paregabe ematen digu, hain gertukoa dugun kulturari ateak irikiz. Beste kultura batzuk aipatu ditudalarik, ezin dugu ahaztu ikastola honek atzerritarrekin egiten duen lan ikaragarria. Etortzen direnetik, harrera goxoa egin, eta taldeetan murgiltzen saiatzen gara ahalik eta azkarrenen. Hau guztia ikusita, garbi esan dezakegu, Aztegi ikastola erabat egokituta dagoela egungo egoerara, eta baditula beharrezko baliabide materialak eta pertsonalak datorrenari aurre egiteko. Eta baliabide horiei esker, ziurtatu dezakegu ikasleek behaiek ere behaien bidea iteko gai izango diela.